Euskal erakundeek irmoki gaitzetsi dute atzoko hilketa matxista. Elkarretaratzea egin dute gaur 12etan Gasteizko plaza berrian. Besteak beste, Gasteizko udalak, Arartekoak eta Gipuzkoako PSek arbuiatu dute hilketa. Arratsaldeon guztioi, 13 ditu gaur urriak, geroxago itzuliko gara Gasteiz ingurutik datorren albistarekin. Izan ere, egunak baditu bestelako lerroburu batzuk eta hori helduko diegu orain. Atzo Hendaiatik Bordelera zioan trenak 4 lagun harrapatu zituen Ziburun trenbiden etzanik zeudela. Horietako 3 hil dira eta 4. Baionako erietxean dago larri. Kolpean hitz ditu Gerrian eta Hanketan, ebakuntza egin zioten atzo arratsaldean eta arriskutik kanpo dago. Jerome Beurrier Baionako prokuradoreak baieztatu du migratzaileak zirela Algeriakoak zehazki. Halere, ofizialki biktima bakarra identifikatu ahal izan dute, 21 urte zituen gizonak. Gainerakoan leku berean aurkitutako dokumentazioa ikertzen ari da Frantziako polizia. Ostera Arrasateko Aitameni ospitaleko langileek elkarretaratzea egin dute ELA sindikatuak deituta. Langileen lan baldintzak hobetzeko eta langileak indartzeko alderrekatu dute. Elakoar batean gogorarazi duenez Aitamenin gaixotasun mentala eta gaixotasun neurodegeneratiboak dituzten pertsonak artatzen dira, eta zaintzaren kalitatea gero eta okerragoa da. Sindikatuak azpimarratu du lan baldintza prekario ez gain, langile falta handia dutela ospitalean. Eta bestalde Euskal Alderdiek Espainiako Kongresuko kontrol saioan argindarraren prezioa eta erabakitzeko eskubide izan dute hizpide. Aitor Esteban Eaiotako Kongresuko bozeramaileak elektrizitateari buruzko dekretua berraztertzeko eskatu dio Pedro Sánchezi eta arkitzeman du argitu eta zehaztu egingo duela, industriari kalterik ez egiteko. Bestetik Mertxe Aizpurua EH Bilduko bozeramaileak erabakitzeko eskubidearen harira aferak zein gatazka konpontzeko herritarrek bozkatu beharko dutela gehitu du. Eta hezkuntza arloan lehen hezkuntzako ikaslei jolastokian maskara kentzeko eskatu dute ikastolek. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari galde egin diete ikastetxeetako aire libreko guneetan maskara jantzeko derrigortasuna kentzeko 6 eta 12 urte bitarteko aurrei. COVID-19aren aurka erabilitako neurriak oso gogorrak izan direla adierazi dute ikastolek. Osasunak eta elkar zaintzeak lehentasuna dutela onartuta, neurri ezinbestekoak izan direla iruditzen zaie. Baina koronavirusaren eraginak nabarmen behera egin duela eta neurriak malgutu diren honetan, hezkuntzan ere urratsak egitea galdegin dute. Eta eguneko lerroburuak hala, Espainiako gaurko kontrol saioan izan dituzten gaiei helduko diegu orain. Esan bezala, Euskal Alderdiek konpromisoa izan dute, hala, Aitor Esteban Eaiotako bozeramaileak industriarentzako argindarraren preziogatik galdegin dio Pedro Sánchez presidentari eta EH Bilduko bozeramailea Mertxe Aizpurua erabakitzeko eskubidea izan du hizpide. Espainiako Kongresuko gaurko kontrol saioan Euskal Alderdiek protagonismoa izan dute. Batetik Aitor Esteban Eaiotako Kongresuko bozeramaileak argindarraren prezioa hizpide izan du. Bestetik, Mertxe Aizpurua EH Bilduko Kongresuko bozeramaileak erabakitze eskubideagatik galde egin dio Espainiako presidenteari. Horrela, Aizpuruak nabarmendu du 4 urtean behin bozkatzea ez dela nahikoa. Horregatik, aferak zein gatazkak konpontzeko herritarrek bozkatu beharko luketeela gehitu du. Sí, señor Sánchez, efectivamente tenemos una discrepancia, porque preguntar a la ciudadanía y que ésta decida es la forma más democrática de solucionar los conflictos. Reducir la participación a votar cada 4 años una serie de promesas que muchas veces ni siquiera se cumplen, pues no es suficiente, no debería serlo. Izan ere, EH Bilduko bozeramaileak maingaineratu du Europako hainbat herrialdeetan erreferendumak egiten direla. Tartean, Berlinen eta Suitzan etxebizitzari buruz, Italian kalamiari buruz eta Eskozian independentziari buruz. Hala ere, Espainian ezin dela horretaz guztiaz erabaki ohartarazi du Aizpuruak. En España no se puede decidir sobre la expropiación de viviendas, sobre regulación de alquileres, ni sobre toros, ni sobre la recuperación pública de las eléctricas,
ni si es el momento de poner fin a la monarquía española, ni tampoco se permite a las naciones sin Estado decidir sobre su futuro. Sánchezek aldiz ziurtatu du Espainiako demokrazia indartsua eta integratzailea dela eta gogoratu du duela 10 urte Espainiako gizarteak terrorismoa garaitu zuela. Fíjese si la democracia en España es fuerte e integradora, que esta semana próxima, que se van a cumplir 10 años del fin del terrorismo, precisamente la democracia española derrotó al terrorismo y precisamente ustedes hoy pueden estar expresando libremente su parecer y sus intereses. Bestalde, EAJko Kongresuko bozeramaileak Pedro Sánchezi eskatu dio elektrizitateari buruzko dekretua berraztertzeko. Izan ere, Estebanek azpimarratu du lehiakortasunik gabe ez dagoela susperraldi ekonomikorik eta bide batez azaleratu du enpresa elektrikoei murrizketak jartzea ez dela nahikoa eta industrian eragin zuzena izan dezakeela. Se están enfrentando a una situación de escasez de materias primas y de elevados precios de las mismas. Ahora esto puede ser un golpe que las tumbe definitivamente y eso significa menos trabajo, menos inversiones, menos exportaciones, menos PIB, menos recaudación y por lo tanto menos políticas sociales. Así que le urjo a que haga Gauzak horrela, Espainiako presidenteak hitz eman du argitu eta zehaztu egingo duela elektrizitateari buruzko dekretua, industriari kalterik ez egiteko. Bestalde igandean 10 urte beteko dira Aieteko konferentzia egin zenetik. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutzat jarduera armatua. Hori guztia kontuan izanik eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz, Aietek 10 urte irakaspenak eta erronkak nazioarteko jardunaldiak antolatu dituzte ostegunetik Larumatera. Eta 11.eus webunean horiek jarraitzeko aukera izango duzue. Bi 2021ko urriaren 17an 10 urte beteko dira Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko konferentzia edo Aieteko konferentzia egin zenetik. Euskal Herri osoko ordezkaritza zabala izan zen bertan. Konferentzia hori bide horri zabalago baten baitan kokatzen zen eta Euskal Herrien bakea lortzeko agertoki berri baterako bidea ireki zuen. Orduz geroztik gauza asko gertatu dira Euskal Herrian eta mundu osoan. Hain justu eta 3 egunera eman zuen bukatutzat jarduera armatua urriaren 20an, prozesu baten ostean. Hori da Aieteko adierazpenetik erabat bete den puntu bakarra. Bestalde Aieteko konferentzia egin eta hilabete gutxira, Kolonbiako bake prozesua abiatu zen, isilpeko elkarrizketen bidez hasieran eta Habanako negoziaketetan gero. Hala, 20. mendeko gatazkarik zaharrenetako bik eraldatze bidea hartu zuten. Aste honetan jardunaldiak egingo dituzte Donostian eta Baionan aurrera biderako gogoetak egiteko eta bakeak Euskal Herrian eta mundu zabalean dituen erronkei laguntzeko asmoz. Conciliation Resources eta Bergo Fundazioek foro sozialak eta bakebideak antolatu dituzten nazioarteko jardunaldiak eta konferentziaren helburu nagusiak honako hauek dira. Euskal bake prozesuaren irakaspenak balioestea, bakearen eraikitze prozesuari dagozkion oztopoak eta aukerak aztertzea eta gatazka konpontzeko erronka globalez hausnartzea. Gure ustez, urteurren hau, abagune egokia da azken hamarkadan Euskal Herriko gatazkaren eraldaketan lortutako aurrerapenak gogoratzeko eta ospatzeko. Naiz eta, oraindik ere, hainbat oztopo eta erronka dauden. Eta horrekin batera aukera egokitza dute pandemiaren osteko mundu berri honetan bakearen arloan dituzten erronkak aztertzeko eta eztabaidatzeko eta euskal prozesuaren irakaspen eta erronken inguruan hausnartzeko. Eta Gasteizko hilketa matxistari dagokionez udalak irmoki gaitzetsi du. Hala, elkarretaratzea antolatu du erailketa salatzeko. Beste hainbat herritan ere elkarretaratzea eginda eta gaur eta bihar arratsaldean protestak egingo dira. Atzo gizon batek neskalaguna hil zuen eta ondoren bere buruaz beste egin zuen. Hala, gertatutako hilketa salatzeko elkarretaratzea antolatu du Gasteizko udalak gaur eta irmoki gaitzetsi du hilketa matxista. Gainera udalak adierazi du indarkeri matxistarik gabeko bizitzak bermatzeko lanean jarraituko duela. 100 pertsona elkartu dira Gasteizko plaza berrian, Gasteiz eraso matxisten aurka lelopean.
Horrez gain, Euskadiko Udalen Elkarteak bere gaitzespen irmoena azaldu du eta elkartasuna adierazi die biktimaren senidei eta hurbilekoei. Hala, Gasteizen ez ezik hainbat udalerritan elkarretaratzeak egin dira gaur goizean. Bestalde, arratzaldean beste protesta bat egingo da Gasteizen erailketa matxista gaitzesteko. Bihar, Bilbo, Iruña eta Donostian ere mobilizazioak egingo dira. Emakundek ere gertaturiko erailketa matxista gaitzetsi du, Jarraian Izaskun Landaida Emakundeko zuzendaria. Gogor salatu Gasteizeko hilketa eta gure babesa eta elkartasuna adierazi familiari, hurbilekoei eta bereziki semei, orain eurek dire gure lehentasuna. Emakumeen kontrako indarkeria berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena da. Lanean jarraitu behar dugu, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko emakumeen kontrako indarkeriarik gabe. Eta horretarako ezinbestekoa da gizarte osoaren jarrera aktiboa. Eta Ziburun atzo izandako istripuaren harira lehen zantzuen arabera migrazioaren bidean zeuden. Algeriako 3 gizon hil dira trenak harrapatuta eta beste lagun bat erietxera eraman zuten, larriki zauriturik. Migrazio politika gaitzesteko elkarretaratze deitu dute Harrera Elkarteek gaur arratsaldeko 6:30 Donibane Loizunen. Testuinguru honetan, Iurrebide gain kazetaria izan genuen atzoko gakoak saioan eta gertaeraren inguruan xehetasun gehiago eman dizkigu. Dakizuen bezala berri triste batekin esnatu gara gaur, 3 pertsona zendu dira Ziburun, tren batek harrapaturik 4. biktima bat dago, Baionako ospitalean eta bere egoera momentuz ez dago arriskuan. Rejon Bugie, Baionako prokuradoreak, inkestaren azken elementuak eskaini ditu gaur Baionan antolatutako prentsaurreko batean, eta esan duenez 4 pertsona hauek Algeriakoak lirateke eta Ziburura llegatu baino lehen legez kanpo zeuden Espainiar estatuan. Momentu zailtasun asko dituzte gorpuak identifikatzeko, hain zuzen bakarrik gorpu bat identifikatzea lortu dute, eta hau 21 urteko gizon bat da, baina esan bezala besteentzat ez dute inolako ziurtapenik. Gertakariak goizeko 5:00 gertatu dira, esan bezala Ziburu eta Donibane Loitzune arteko trenbide horretan. Pertsona hauek, 4 pertsona hauek etzanda zeuden eta gidariak ezin izan du istripua saiestu. Hori bai, 150 200 metrotara gelditu du trena, lortu du gelditzen, eta oraindik biziren zegoen biktima laguntzen entxatu dira bera eta kontrolatzailea. Momentu xehetasun askoz gehiagorik ez, hori bai etorkinekin kolektiboa eta EH alderdi politikoak jadanik istripua eta gertakari hau salatu dute. Horretarazi behar da ez, direla biktima bakarrak, azken hilabeteetan jada 6 pertsona dira orotara bizia galdu dutena, Hego eta Ipar Euskal Herriaren arteko muga hauetan. Eta kontestua guztia eta testuingurua salatzeko, tokiko erakundek elkarretaratze bat antolatu dute biharko atxaldeko 6:30 Donibane Loitzuneko tren geltokian. Ekonomia gaiei helduko diegu orain, azken egunotako albiste izan da, Sidenorreko egunez geldituko duela ekoizpena argindarraren prezio gorakadagatik. Bien bitartean, ELA, LAB eta UGT sindikatuak kezkatuta agertu dira enpresak hartutako erabakiagatik. Sidenorrek jakinarazi du gutxienez 20 egunez geldituko duela ekoizpena argindarraren prezio gorakadagatik. Hau da, abenduaren 31 arte lan egunen 30%etan itzita egongo da. Bien bitartean, ELA, LAB eta UGT sindikatuak kezkatuta agertu dira Sidenorrek ekoizpena gelditzeko hartutako erabakiagatik. Izan ere, Antonio Ríos, UGT Euskadi Industria Federazioko arduradunak, azaldu du energia elektrikoaren prezioak zailtasunak dituzten beste fabrika batzuk eramango dituela. Bestalde, LAB sindikatuko idazkari nagusiak, Garbine Aranburuk, Bart Radio Euskadi ohartarazi du enpresa langileak erabiltzen ari dela beste helburu batzuetarako. Guk uste dugu ere, Sidenor bezalako enpresa batek azken urteetan izan dituen irabaziekin eta momentu honetan daukan lan kargarekin egoera horri aurre egin aldiola. Eta berriro ere, langilea garela, egoera hori ordaintzen dugunak, bi aldiz kasu honetan, argindarraren prezioa ordaindu behar dutelako eta orain ere enpresak hartutako erabakiaren ondorioak ere.
Gainera, labek erabaki horri buruzko informazio falta salatu du. Ela sindikatuak ere informazio gabezia gaiztigatu du eta bide batez informazio gehiago eskatu du neurriaren arrazoiak ezagutzeko. Denak argindarraren kontagailuari begirari zirela beste energia iturri baten kontagailua markak hausten ari da, gasolina. Azken egunotan inoizko preziori garestienean saltzen ari da gasolina Hego Euskal Herrian. 1,5 euroan batez beste Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta 1,46 euroan Nafarroan. Ez da urruti gasolioa errekorrera iristeko zentimo batzuk falta zaizkion arren. Bestalde, Arrasateko Aitameni ospitalean greba eguna dute gaur elak deituta eta ospitalaren aurrean elkarretaratzea egin dute. Sindikatuak azaldu duenez zentrora joaten diren pertsonen arreta eta zaintzaren kalitatea gero eta okerragoa da. Langileen lan baldintzak hobetzeko eta langileak indartzeko aldarrikatu dute. Izan ere, sindikatuak azaldu du lan baldintza prekario ez gain langile falta handia dutela ospitalean. Elak gogorazi du gatazka 3 urte baino gehiago luzatzen ari dela, baina zuzendaritzak ez diola konponbiderik eman nahi. Ildo horretan grebara deitu ditu zentroko 500 langileak. Bihar ere grebarekin jarraituko dute langile kanpaldia eginez. Eta testuinguru honetan eguzki urtega izan dugu gakoak saioan eta osasun arloan egin beharreko inbertsio publikoa zaritu zen besteak beste. Biztanleria zartzen ari da. Gastu sanitarioaren 80% gaixotasun kronikoei lotua dago. Eta gaixotasun kronikoak proportzio altu batean adineko pertsona dituzte. Badakigu egoera horrek ez duela hobera egingo. Alegia, geroz eta pertsona zar gehiago izango da, menpekotasun tasa altuagoa izango da, eta horrek esan nahi du, esku hartzea eta osasun sanitario sistema egoki bat edukitzea premiazkoa izango dela. Orduan, inbertsio publikoa maila horretan ezinbestekoa izango da etorkizun laburrean. Osteralan eta pentsioen erreformetan erabakitzeko eskubide izango dutela esan die elako idazkari nagusi Mitxel Lakuntzak EAJ-ari, EH Bilduri eta Elkarrekin Podemosi. Beren botoek erabakiko dutela onartuko diren ala ez euskal langileen eta pentsiodunen aurkako neurri berriak Espainiako Kongresuan alegia, eta isiltasuna baizik ez dutela eskaini orain arte. Lakuntzako hartarazi die elak ahal duen guztia egingo duela erreformak onarrez daitezen euskal herritarren aurka. Eta alduenaren barruan greba orokorra egita ere oso kontuan hartzen ari direla. Baina bien bitartean 3 alderdi horiei konpromisoa hartzeko esan die erreformak onarrez daitezen euskal langile eta pentsiodunen interesen aurka. Hala EAJ eta EH Bildu eta Elkarrekin Podemos baldintzatzeko manifestaziora deitu du sindikatuak Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan urriaren 24ko igandez. Ez gaitzazue Madrilen saldu izango da martxen leloa. Testuinguru honetan, Joseba Barandiaran Mondragon Unibertsitateko ekonomia irakasleak bere ikuspuntua eman digu pandemiak ekonomian izan duen eraginaz. Pandemiak eragindako kaltearen ondoren esan nahi izango dugu urte ona izango dela nolabait ere, baino ez dago festa ikaragarri bat deitzeko arrazoirik ere, azken finean esan dugula. Lehendik zetozen zenbait arazo akaso larriagotu egin dira, eta azken finean erronka, gure ekonomia eraldatzeko erronka hori ez da urtebeterako erronka bat, baina hori gure gainean dugu. Eta Europar funtsak iristen diren heinean, benetan garrantzitsua izango da asmatzea nora eta zertara bideratu funts horiek ez. Lehengoari tiratzen badiogu, seguraski ez goaz bide honetik. Eta hezkuntzari dagokionez, lehen hezkuntzako ikaslei jolastokian maskara kentzeko eskatu dute ikastolek. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroko Gobernuari galde egin diete ikastetxeetako aire libreko gunetan maskara jantzeko derrigortasuna kentzeko 6 eta 12 urte bitarteko aurrei. Koronavirusaren eragina apaldu ala neurriak malgutu dituzte administrazioek, ala gizartean orokorrean nola hezkuntzan. Musukoa erabiltzea derrigorrezkoa izaten jarraituko duela argitu dute Eusko Jaurlaritzako hezkuntza arduradunek aste honetan, baina malguagoa izango da araua, zenbait salbuespen izango baititu. Bigarren hezkuntzako eta batxilergokoek ez dute zertan musukoa erabili beharko aire zabaleko ekintzetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Metro eta erdiko distantzia gordetzea posible denean, edota jarduera fisiko bizian ari direnean. Klasean aldiz beharrezkoa izaten jarraitzen du, eta metro eta 20 zentimetroko distantzia gorde beharko da ikasleen artean gela barruan. Lehen hezkuntzan aldiz, neurriak berdintsu mantendu ditu hezkuntza sailak EAEn.
Ipar Euskal Herrian berriz, gehiago malgutu dizkiete baldintzak. 7 eta 11 urte bitartekoek ez dute maskara erabili beharko ikastetxean. Horiek horrela hegoaldeko neurriez kexu da hezkuntza komunitatea. Neurriak gehiago malgutzea espero zuten askok, eta ikastolen elkarteak esaterako, lehen hezkuntzako ikasleek jolastokian maskara kentzea ahalbidetu dezatela galdegin die Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Osasuna zaintzea lehentasuntzat badute ere, elkarteak uste du badela horretarako garaia, eta adin tarte horretan txertoa hartu duten umerik ez egoteak ez duela neurria justifikatzen. Izan ere, eskolan ez beste arloetan ez daude maskara erabiltzera behartuta. Gogorarazi dute gainera, Ipar Euskal Herrian eta Europako herrialde gehienetan 6 eta 12 urte bitarteko umeak maskararik gabe dabiltzala ikastetxeetan, nola jolastokietan, ala geletan ere. Bien bitartean pandemia garaian gora egiten ari dira bere burua zauritzen duten haur eta nerabeen kopuruak. Adituen arabera pandemiak egoera larriagotu du. Jarraian Estibaliz Linares ziberrindarkeria matxistaren prebentzioaren arloan lan egiten duen gizarte laneko graduko irakasle eta ikertzailea. Nik batez ere ziberrindarkeriari buruz hitz egiten dezen eta uste dutala betidanik gertatu egin den indarkeria, lehen aipatu egin duzun beduan noian, lehen gela batean gertatzen zen, orain modu batean, orain kanal berritik, ez da? Zer dakarren kanal berri honek alde batetik zabaltasuna, daukan zabaltasuna, orain nik beti esaten dietu metzuei eta nerabei zaudete sartzen, ez da? Eszenario edo espazio toki oso handi batean, non ez dakizu nor dagoen atzean. Imaginau, sartzen zareta eszenateko batean eta ez dituzue aurpegiak ikusten, baina denok opinatu edo denok eman alde dezaketela, iritzia denok esan alde dezaketela eta denok ikusten dutela. Eta kiroletan azken albisten berri emango digu Jarraian Iker Aginaga lankideak. Saskibaloian Baskoniak Euroligako lehen garaipena eskuratu du Bart Bues Arenan Panathinaikos talde greziarraren aurka. 3. jardunaldian lortu dute aurreneko garaipen hori Dusko Ivanoviczenek, lehenengo 2 leietan Olympiakos eta Armani Milanoren aurka galdu ostean. Asko kostata gailendu dira gasteizarrak, markagailuan oso hurbil izan baitira bi taldeak norgehiagoka osoan zehar. Rangerrek azken segundoetan jaurtik eta libreetan jarri du 2 puntuko aldea, 81 eta 79koarekin. Eta hala bukatu da partida. Papa Petrou joko antolatzaile greziarrak azken 3koan huts eginda. Giedraitis eta Fontekio izan dira arabarren saskiratzaile nagusiak, 16 punturekin. Urrengoa Alba Berlinen aurka jokatuko du Baskoniak Euroligako top 8 bidean. Panathinaikosen aurkakoan bezala, irabazi beharko dute arabarrek, sailkatzea asko zailtzea ekiditeko. Pilotan bestetik Lauterdiko txapelketako final laurdenak jokatzen ari dira egunotan. Asteartean Ligaskako lehen jardunaldia itxi zuten Urrutikoetxeak eta Jakak Tolosako Beodibar pilotalekuan. 22 eta 18 irabazi zuen Urrutikoetxeak, hasieran zirudiena baino estutasun gehiagorekin. Izan ere, aparteko jokoa erakutsita 21 eta 5 jarri zuen markagailua Zaratamokoak. Aldiz, azken tantoa lortu ezinik ibili zen Urrutikoetxea eta 18 punturaino heldu zen Jaka. Bere aurkaria asko sufriarazita lehiaren 2. zati horretan. 22. lortu zuen azkenean Urrutikoetxeak eta Ligaskako lehen puntua poltsikoratu du era horretan. Lehenengo jardunaldia bukatuta, Altuna 3. eta Peio Etxebarriak eskuratu dute lehen puntu hori A multzoan, eta Urrutikoetxeak eta Ezkurdiak B multzoan. 2. jardunaldia larunbatetik astelehenera bitartean jokatuko dute 8 pilotariek. Kulturari ekingo diogu orain, Tantatxako antzerki taldearekin elkartu gara, Arrigorriagan ari dira prestatzen beraien urrengo antzerkia, Sexberdinak izenekoa, udalbiltzak sortutako geuritik sortuak egitasmoaren eskutik. Gaude, Arrigorriagan, gure urrengo ikuskizuna ensaiatzen, Tantaka taldetik. Gure obra da bilagunei buruz, eta zentratzen gea batez ere sexualitatean, eta batez ere
ezgaitasuna ditugun pertsonen sexualitatea edo afektibitatea nola bizi dugun. Sexu berdinak montatzen ari gehan honetan, gaude 2 asteko egonaldian oain, urrian, Arrigorriagan, eta abenduan ditugu beste 2 aste, azken txampan, ensaioak borobiltzeko edo funtzio bari bukaera bat emateko. Urtarriak 21 estrenatuko dugu hemen Arrigorriagan, eta alde honena da, geuretik sortuak honen alde honena da, aukera ematen dizula lehenengo 3 hilabete horietan 26 emanaldi egiteko. Hori ez da beti gertatzen den zerbait. Telmo nola bizi duen bere sexualitatea batez ere. Dagoen bezala egonda, eta jende askok ezagutzen du, baina beste jende askok ez du ezagutzen Telmo. Eta ez du ezagutzen bere egoera nolakoa dan, zer dan mugitu ezina, eta zentzu dian bere nahiak, bere ezintasunak, eta zelako ausardia daukan nahi duen hori aurre egiteko, eta nola esaten da, lan egiteko lortzeko nahi duen hori, ez? Eta orduan hortik sortu zen, bakarrizketa bat izan beharrian, Aitziber Garmendiarekin ere askotan lan egin dut, asko gustatzen zait aktore moduan, eta asko gustatzen zait berarekin lan egitea, eta orduan esan gendun, guazen ekipo polit bat egitea, non gusta egongo garen lanian, eta Telmoren gidoi bat izango zala ere garbi gendun, berak oso barrutik eta oso benetan kontatzen duelako bere bizitza nolakua dan. Arrigorriagako kultur elkartek parte hartzen dute Arrigorriagako egunerokotasunean, edozein jai ospatu behar dela, euren eguneroko jardunean. Nik uste dut Arrigorriagan partidu oso importantea direla, bai herriguneko eta baita abusuko elkarteak. Uste dut edozein proiektu martxan jartzen denean oso ambiziosoa da, gero ikusi behar da zelako erantzuna duen, zelako arrakasta duen, benetan helburuak lortzen dituen, eta berdina ez bada, olako zer egiten jarraitu behar dutela. Dituzten medioak erabilita, jarri dituztela eurek kriston infrastruktura guztia garatu ahal izateko. Beste instituzioak egin beharko luketena da pixka bat ideia hau kopiatu eta hau sustatu bai euskal kultura, euskal sortzaileak eta kulturaren aldeko benetako apustua egin beharko luketela. Zubiak zabaltzen diela euskal produktu batekin, guk sortutako zerbaitekin, eta hori iruditzen zait oso positiboa kulturantzat, antzerkiantzat, kasu honetan audiovisualentzate bai, pixka bat aktibatzea kultura, euskerazko kultura beti da positiboa. Nik uste polita eta beharrezkoa, ez? Eta gero balujo badara olako ekipo batekin lanitia, oso antzeslan polita dakau esku artean, oso interesgarria, benetan sortzen ari dan zerbait, ez? Telmo eta Kepak eta Itziberrek eta Mireia danak oso lan egitazkoa planteatzen ari da, plazaratzen ari da. Eta nik uste pena merezi dula entzutia, ahots bat dago hemen, eta, ahots hau entzutia, ez? Oso lan politia izango da. Eta gaurkoan hegazkin taldearen trantze amaitzean abestiaren zuzenekoarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.